Iralian izaki txapelketa urte, berso eskolakuekin afai baten truke. Finalisten porra bat egin gendun guke, eta 8tik 7 pinta ona dute. Finalisten porra bat egin genuen guke, baino izen bat pozik aldatuko nuke. Bost urteko haur baten gurasoak zarete. Gaur, zuen haurraren irakasleak esan dizue, kontu zibiltzeko haurraren aurrean egin eta esaten duzuenarekin. Ikastolan dena kontatzen duela eta. Irakasleak hori esanak eman didan arren pena, halere lasai jarraituko det, hainda gauza nabarmena. Gure semea berritxua da, baina non dago problema. Beti ezkutuan egiten dugu kontatzekoa ez dena. Gure umiak kontatzen ditu beharrez diranak trebe. 5 urterekin informazio privilegiatua xede. Egitekuak ez dira noiek ezkutuan ala fede. Banik zalantzan jarriko nuke egiten degunik ere. Bai esan dizut ondo ezkutuan, majo moldatzen garela, baina umeak kontatu ohi du, ikusi balu bezela. Dena ez da sinetxi behar, gaizki gabiltza bestela. Gogoan hartu irudimena, izugarria dutela. Irudimena haundila du bai gainuntzekuan akabo, eta gubilok biziko gera irudimenen esklabo. Nik zuri esaten dizut, nere ustez oso klaro, baino semiak entenditzen du Andreak baino lehenago.
igurtzi edo zirri motzen bat, uzten badizut tarteka. Nahi baino gehiago hasi oizera gero albotik kolpeka. Umearekin ni lasainago eta jartzazu harreta. Inoiz ikusi ez duen ikan, ez du kontatuko eta. Baino txikiak berekin ditu, bi mundu eta bi zoru, eta etxean esandakoai guk zuzena deritzogu. Baina eskolatik ere badakar, 11 hizketa modu, berari ere erne biltzeko esan beharko diogu. Erizainak zarete. Julio, gaur aginek zuri atera behar zizun odola. 8 aldiz ziztatu zaitu, baina ez du lortzen zainak aurkitzea. Ziztata zabiltz, orain bat, orain bi, tani disimuluan ondoan kantari, punta ez harrapatzeko zuk nire zainari, ez bota kulpik nire argaltasunari. Zuk ere badakizu naiz tripak irakin, ez bazaude konforme daukadan erakin, nola egin leiken nahiko nuke jakin. Besuak baino horratz lodiagoakin. Odola gorri daukat kolorea urdin, besoak baino horratz lodiagoekin, nik uste arrakastaz aldela ekin, baina egin behar duzu maitasunarekin. Eskerrak esan dezun, jakin dedan garaiz, bestela horla segi behar genuen maiz. Maitasunaz orduan ez jarri filakaitz, bakarri eskubia eta hasiko nahi.
Jada odol bildu bat ari zait eratzen, propio ari altzara zainak minberatzen. Pixkat amorratuta banaiz ni geratzen, utziko aldidazu zuri ateratzen. Ez dizut emango olako aukera, zer egin nahi didazun hartu det tankera. Zuk behar dezuna da betea platera, hemendik odolkirik ezin da atera. Igeltxeroak zarete. Urte asko daramatzazue lanbide honetan. Agin, gaur Iñakik esan dizu, bizimodua aldatzeko ikasten hasi nahi duela. Andamillotik gora ta berak arrasi, hemen buzo urdina egiten da jantzi, bizitza eraikiaz ta zenbat garrantzi, orain ikasten hasi, egin didak grazi, bizitza teilatutik ezingo dekasi. Ez lehen bizi porlana eta eskaiola, ta ikustean dena egonkor dagola. Jarriko ditut teilak, baldosak ta kola, bukatu arte etzait besterik ajola, egunez lana eta gauetan eskola. Konfidantza bikaina, ez aiz hain apala, bazekiat bizitzak elmugak dauzkala, baino egiten badek meritu makala, alere jakin behar ukek apala, gauza bakoitzak bere garaia daukala. Ba ikasi beharko det garaia pasean, ikusiz ikasi det denbora luzean, bizi garela oso modu traketxean,
Ta zuk ere zeo zer ikasi ezean, segi beharko dezu kobratuz beltzean. Baino ze faktura beltz ta interes tipo, nik pareta egiten diat belauniko, eta ez dit nahi baso txiki baten ito, lanean segi eta ezpanauk utziko, nik behintzat oztoporik ez diat jarriko. Badakit belauniko, bizi oizerana, ta hola bizitzea ere badazama. Zu ez baldin bazatoz irakaslen gana, eta nik noizbait banu besteentzat lana, agin etorri zaitez lasai nere gana. Zaharren egoitza batean bizi zarete, eta maitemindu egin zarete bertan. Jone, orain arte bakoitza zuen gelan egon zarete, baina hemendik aurrera gela berean egoteko proposamena egin dizu aginek. Lehen ginenak bi mundu, batu segunduz segundu, eta diozu ezin dugula gehiago urrundu. Azkar bihotz eta buru, ze beldurta ze apuru, baietza eman nahi dizut baina enago seguru. Baietza eman nahi dizut baina enago seguru. Bani prest nago jartzeko, dena aurreko zatzeko, markapasoak ezpaitu asko falta geratzeko, maite minduta trantzeko, Jone zu ere antzeko, etzait iruditzen denborarikan degunik galtzeko. Etzait iruditzen denborarikan degunik galtzeko. Denbora ez dugu alde, ta egingo digu alde, hortan arrazoi ematen dizut, agin zuzen zaude. Ohartu zaitez alare, esnatzean parez pare, goizero ikusi beharko nauzu,
makillaje gabe, goizero ikusi beharko nauzu, makillaje gabe. Horixe da nere plana, aspalditikan neukana, zimurretik 120ra, ze alde aiama. Maitasunak daukan fama, muxua eta lastana, ta hortza postizoentzat berriz mesanotxe bana. Ta hortza postizoentzat berriz mesanotxe bana. Beldur nintzen baina keba, irudi horrek topera, jarri nau eta onartzen dizut, goazen aurrera. Joan gaitezen eskatzera, gure zaintzaileen artera, eta onartzen ez badute guk egingo dugu greba. Eta onartzen ez badute guk egingo dugu greba. Orain muxu eta lora, poesita metafora, arrazoi dezu zabaldua da, zarretxeko moda. Zatoz eskaileran gora, grebarekin egin proba, prebentziorik haundina ere gutxi izango da. Prebentziorik haundina ere gutxi izango da. Zure giltza sortatik, giltza ateratzen ari zara. Gara jaunoiz bat helduko zala, esan ditamak bazekit. Ala esan dit serio xamar, bere sukalde ertzetik. Eraginik ez egizko malko, edo amaika antzerkik. Txuritik eta beltzetik, bat bestearen atzetik. Orain neronek atera behar, neronen babak eltzetik. Eskerrik asko guztiagatik,
baino banoa etxetik, baino banoa etxetik. Zurekin eta zugabe ama, bizitza ontako bigarai, beti batera egondu gera, batera aste eta jai. Seme bakarra naizela baino, bizitzak aurrera darrai, momentu hau heltzeko zai, ezin nintzan bizi lasai. Baino alaitu aurpegi hori, ez detola ikusi nahi. Zuretzat oso zaila da baino, neretzat ere zaila bai. Neretzat ere zaila bai. Zurekin bizi ditut etxea, ikastola eta parkea, adoleszentziz tratatu ditut, mundua eta gizartea. Heldutasuna iritsi data, hau hirugarren partea, eten ezkero katea, emango dizut pakea. Baino tokatu litekeena, bueltatu behar izatea. Giltza eman dizut baino bazpare, zabalik utzi atea, zabalik utzi atea.